Eskerrik asko. Eskerrik asko hiriak egunero funtziona dezan ematen duzuen laguntzagatik. Eskerrik asko tokiko aberastasuna sortzeagatik. Eskerrik asko munduan distira egiten laguntzeagatik. Eta eskerrik asko kanpotik talentua ekartzeagatik. Eskerrik asko ezinezko zirudienak egi bihurtzeagatik. Eskerrik asko gizarte osoa inspiratzeagatik. Eskerrik asko elkartasun eredu izateagatik. Eskerrik asko kulturagatik. Eskerrik asko bihotzez, lau urtez zalantzan jarri zena, bost hilabetetan bultzatzeagatik. Eskerrik asko eskatu dizuedan bakoitzean erantzuteagatik. Eskerrik asko Donostia beti laguntzeko prest egoteagatik. Hiriaren erabakietan laguntzeagatik. Eskerrik asko gogoratzeagatik, hori baita berriz ez gertatzeko erabakarra. Eskerrik asko pazientziagatik. Eskerrik asko energiagatik. Eskerrik asko elkarrekin harmonian bizitzeagatik. Eskerrik asko zuen ekarpenengatik eta eskerrik asko zuen kritikengatik. Hobetzen laguntzen digute eta. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Donostiar guztioi. Hiria egunero eraikitzea erronka kolektiboa baita. Donostiako alkatetzara aurkeztu nintzen, hiri honi asko zor diodalako. Nire danarekin itzuli nahi nion zor horren zati bat, baina agintaldiaren bukaeran zorra haunditu eginda. Orain, zuen konfiantza eskatu behar dizuet. Beste da urtez, aurrera egiten jarraitzeko konpromisoa hartzen dut. Bizi garen hiria, amesten degun hiria izan dadin.